hasiko dugu eguerdi filosofiko hau, lehen aldia Galdakon, sormeneren baitan eguerdi filosofiko bat egiten duguna edo, ongi etorri danoi, eta, bueno, ez da egita aurkezpena behar dute, bueno, musika lanetan egongo dira Helene Uribarri eta Beñat Armentia, eta Galdakostarrak biak, eta islari eta bertxotan, Andoni Egaña Makasaga, da, bueno, berrian zutabeak idazten ditu, hainbat liburu ere argitaratu ditu, bertxo gintzan txapelketetan zein plazatan goia joa, eta goiaz gain alegin dudena ere bertsoa bere zabaletara eramaten, ezta? Beste adierazpen artistiko batzuekin eta uztartze lanetan ere ibili dena. Alaia Martin Etxebeste, itxa bere esparru ea guztietan edo askotan landua, gidoi gintza irratian, bertso gintzan ere gailurrera iritsia denodakigu txapelketetan, baina txapelketetaz gain ere bestelako gailurrak ere ikusarazi nahi izan dituena, edo horretan lanean dabilena. Alduntxe bertso eskolako kidea, ez da kasualitatea, izan Inurri, eta azkenik, Inigo Martínez Peña, bi saiakera liburu arrakasta eukin dutenak, publikoan hitzaren artean arrakasta euki dutenak argitaratua, hezkuntza arautuan filosofia irakaslea, eta, bueno, ez horren arautuak diren borobiletan, biran egiten diren, bira kulturgunean, hilean behin egiten diren kafe filosofiko etan ere ikasi, zer ikasia badagoela eta zer desikasia badagoela baiestatzen duen antolatzailetariko bat Agora elkartearekin batera, ezta? Eta horiek nire aurkezpenak, baina orain bertsolariei emango diogu hitza, beraien aurkeztu dezaten edo ongi etorria eman dezaten edo nahi dutena, eta gero Inigok ere zer edo zer badu esateko. Kaixo entzule gaur animatu, zarena barrura sartzen, saia gaitezen laino honetan bidaiatuta hausnartzen, saia gaitezen eskemak hautsi eta puskekin hausartzen, hotza sumatzen ote duzue zirrikitutatik sartzen, saia gaitezen bertsoen bidez manta belaunetan jartzen. Kaixo lehenengo ongi etorri, entzule Galdakaostarra. Ez dakit ziur gure burmuinak izango duen indarra. Bersolariak nolatan plazak eiten ditun barra. Pentsatu ala botatze horrek alderdi bat badu txarra. Asko pentsatu beharra. Bueno, eguerdion, beste doinu eta ritmo batean egingo dut, baina plazer handi zentzuten dira bertsoak eta bueno, azteko eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko gonbidapenagatik, azken batean gaurko galdera, zergatik ez dugu pentsatzenko denbora hartzen, bada ere pentsatzeko denbora hartzeko aitzakia. Orduan galdera berak elkartzen gaitu, gainera zergatik ez dugu dago formulatuta, beraz gutasunean edo elkarrekin egiteko ariketa bat da,
Eta bueno, niri bakarrik hasteko burura zetorkidan egun, zeintzuk izan aldiren pentsamendurako arerioak, aurkariak edo zer dela eta denbora hartzea gehiago kostatzen zaigun hola bada, ez? Askotan entzuten dugun kontu bada bizimoduaren, egungo bizimoduaren azelerazioa, ez? Arinegi bizi garela, eta orduan horrek zailago bihurtzen duela pentsamendua. Orduan, bada horren harira soziologo bat, Hartmut Rosa deitzen da, eta berak esaten du oso arin goazenean ezinezkoa dela munduarekin harreman erresonante bat izatea. Zailagoa dela pentsatzea zentzu batean, jun behar banaiz aireportura oso estu, paisaiarekin, unkituta sentitzea, edo norbaitekin topatzen baldin banaiz elkarrizketa bat luzatzea, askoz ere komplikatuagoa dela, ez? Eta orduan, erresonantzia erabiltzen duenez, berak, desazelerazioa aipatzen du, eta desazelerazioaren goraipamen horretan munduarekiko erresonantziak ikusten duen ere badela pentsamenduaren eta musikaren arteko lotura bat, erlazio musikal bat planteatzen du pentsamenduarekin Rosak, eta bertsolariak entzun ondoren uste dut ere badela zubi bat egitea bestelako erresonantzia batzuk, baina bien artekoa behintzat, eskerrik asko. Filmilunak sexu merkean eteratu abeko igandeak tanik badakit zuretik tanik zer dakit ez denik mezuak bidalia behar zu hartzen dutenak mezuak egiaz direnak filmez oso ez delakoa tanik badakit zuretik tanik zer dakit ez denik aurkitzen zaitut moaz gaindiko tanik badakit zuretik tanik zer dakit ez denik tanik badakit zuretik tanik zer dakit
esker Lauroi, eta astu egin zait aurkezpenean, Iniok esan behar izan durain, zein zen gaia. Iruditzen zaidan ez, eguerdi filosofiko bat egiteko, edo zein izan daitekela itxakia, gaia ez dut esan, baina bai, gaia zen ea pentsatzeko denbora hartzen dugun. Eta horren baitan, galdetu nahiko nieke bai bertsolariei eta bai Inigori, bertsolariek binaka nahi duzuena. Bertxotan egiten baduzue, primeran, itxez nahiago baduzue, baina ea denbora hartzen duzuen, badibidez bertxotarako, plaza batera edo txapelketa batera joan aurretik, ea denbora konkretu bat hartzen duzuen pentsatzeko, edo astean X denbora hartzen duzuen eta badaukazuen, ea zerbait inkontzientea den, ez duzuen planteatuta pentsatu egingo dut. Ea zerbait inkontzienteki egunerokotasunean egiten duzuen zerbait den, gizarteari buruz, gertakari sozialak, norberak zein leku daukan munduan, hori. Ea pentsatzeko tarteak nola hartzen dituzuen. Eta Inigori berdina, baina hori bizitzan, liburu bat idazterakoa, baina bizitzara ere zabaldu daiteke, horixe. Korrika bizi gara maiz arnaz estuka jauzika, orain agenda beiratu, orain lanera bisita. Orain lagunak, orain umeak, medikuekin bizita. Pentsatu soilik egin liteke, orain ta hemen bizita. Goizeko zazpitakoak, aizeinen ordu grabeak, zorionez egunkari, bat bi iruren jabeak. Pentsamentua eskatzen baitit, ordu grazirik gabeak, ni lotu aina askatu oinau berriako zutabeak. Eta niri heltzen bazait gogoetarako txanda, bide bat da paseoa, beste bide bat parranda, gorputzak beti egiten baitit, mugimenduan demanda, ongi pentsatu ezin da egin sofa batean etzanda. Imaginatu plazara, bidean antxe gaudena, hori ez ote da gure pentsamentuen orena. Soziologia eta politika repasatzen duzu dena, gure autoen volantea da berbalagunik onena. Kotxea izan liteke naiz dutxako xaboi bitxa, hor irristatzen joaten da gogo eta bezain hitza. Pentsamendurik egizkoena, igual ez alda bizitza. Pentsatzen ari ez garenean, ere pentsatzen gabiltza. Eta zer egiten dudan,
10:00 aurrera, kafe huts bat preparatu, zigarrillo bat atera. Politikoki ez da zuzena, baina da nere aukera, pentsamendura zuzen zen bainau, ta ondoren komunera. Kafea zein zigarroa beraz, bide bat usteko. Baina zer egin behar da teoriak gorpuzteko. Gain pentsatzeak bide bardakar, lehen ginena zapuzteko. Ta zuk andoni segiten duzu pentsatzeari usteko. Olako uneak ere premizko ditugu tira, burmuinak beti ezin du, eman horrein beste bira. Une hoietan nere taktikak oso ezagunak dira, ezertan inork ez du pentsatzen telebistari begira. Ojo, mila esker gauza asko irten dira eta ariren bati heldu nahiko nioke. Bueno, ez dakit, bertso iruzkina egitea ez den kontua, baina egia da, bertzotan sentitzen nuela pixkat bete egia gaudela, gure egunerokotasuna, alaiaren lehenengo bertzo horretan, bete egia gaudela eta orduan zezaia den hor utzuneak edo arnazguneak topatzea pentsatzeko, Eta egia da, egungo bizimudu, alen aipatu dugun azelerazioari lotua, olako hitz askorekin eginda dagoela, edo alakoak entzuten ditugula, denboraren patologizazioa edo denbora bera kexa edo gisa, ez daukat astirik, estresa da hitz oso edatua, edo hiperaktibidadea, ekin, baina oso ondo pixka modu itxuan, Orduan agian batetik hori dago, hemen bueltaka abertzeintzu diren pentsamenduaren kontrako edo esan bezala arerio batzuk, Eta orduan pentsamenduak utzuneak behar dituela. Batzutan ere arduratu egi gaudenean zerbaitekin horrek ez digu usten, zabaldu behar dira nolabaiteko utzuneak, eta bestetik ere, bakardadean egiten den kontu bat ote den, hori ere agertu da. Eta, uste dute hemen dagoen behintzat estenatokia dela, elkarrekin eta taldean edo komunidadean elkarrizketan egiten den zehozer badela, Zein da pentsamenduan eta gorputzen arteko lotura? Kezka hori ere, galdera hori ere agertu zait, Ez gelitzeko bakarrik modu platonikoan, pentsamendua balitz ideien mundua, gorputzak ere badauzkagu, eta batzutan presentzia. Gorputzen presentziak sortzen du, elkarrizketan beste zehozer. Desberdina da gaur egun egitea elkarrizketa bat online edo ona etortzea, eta nire galdera ere bada, ze plus edo zer ematen dion pentsamenduari bebai, elkargune presentzial batek, Baina denboraren hasierako galderari bueltatuz, egun mundu digitalean askotan aipatzen da, denbora eta espazioa hautsi egin direla. Une oro, denbora realean jasotzen dugula informazioa eta edonondik. Eta orduan betegia ezote gauden ere informazioarekin, eta informazioa eta pentsamendua bateragarria diren, edo pixka distantzia behar dugun hori aztertzeko. Baina bada Eva Illuz, soziologa interesgarri bat, aipatzen duena, pentsamenduaren kontrakoa ere badela kapitalismo emozionala deitzen dio berak. Zentzu batean, heltzen zaigun informazio guzti hori, ez delako, helburua ez delako pentsaraztea, baizik eta emozioak mugiaraztea, estimulatzea. Hau da, bizi dugula
egunerokotasun bat oso estimulatua, hiperestimulatua, baina horrek ez daukala zerikusirik pentsamenduarekin. Gehiago dela, bideo batetik bestera saltoka joan, eta bueno, orduan arrazoitzea baino gehiago esan bezala emozionatzea daukala helburu, eta berdin dio fake news baden, egiazkoa den, gezurrezkoa den, baizik eta espektakularra izatea dela kontua, ez? Eta, bueno, hortik beste autore bat zetorkian burura beste kontua, baina igual hemen utziko dut, eta gero jarraitu dezagun. Mundu algoritmikoa edo egungo bizimodu digitalari aria edo amua bota dut, eta gero hortik jotzen badugu, ederto. Bai.
laburtxo bat lotuta Inigo katera duena, pentsamendua eta gorputza, ez da? Kasu honetan apurtxo bat eraman dut hitzei gorputza ematera eta elkarrizketa zatitxo bat irakurriko dut Inigoren pantaien garaipena liburutik hartua. Ez dut uste elkarrizketa hau online bidez eman zitekeenik eta hori oso laburtxoa da. Orduan, irakurriko dut eta zuek ofizioka bakoitzak nahi duen rola hartuz, jarraipen bat eman edo elkarrizketatxoari. Eta gero zuk ostean zure hausnarketa edo botatzeko libre ere. Elkarrizketa da iseko eta loba baten artekoa. Ume batek gabaz isekori. Iseko, hitz egidazu mesedez, ez da ezer ikusten. Zertarako, hitz egitearren ez da gehiago ikusiko? Bai, hitz egiten duzunean argi gehiago dago. Liburutan ipini izan dizut lupa, orain ikusten zaitut izututa. Eta alboan nago ezin lagunduta, hitz egin nahi nizuke ahotsa piztuta. Hitz egin nahi nizuke ahotsa piztuta. Izeba faltan zeuden argiaren printzak, baina sortu ditzake ahotsaren giltzak. Hauxe eskatzen dizut bota hitzak, kolore desberdina baitu hitz bakoitzak, kolore desberdina baitu hitz bakoitzak. Sentitzen zara ilun oskolan gordea, linterna magikorik ez daukat ordea. Naiz izan bat arroxa, beste bat morea, belarrietan galtzen dute kolorea, belarrietan galtzen dute kolorea. Baina zuk hitz mordo bat bota neritita, irudimena daukat gainera polita. Belarritan galtzea horra iritsita, berdin du nik dakuskit begiak itxita, berdin da nik dakuskit begiak itxita. Horri esaten diot justu adorea, izan izpi iluna zein ultramorea. Kontua hori baita barne tenorea, asmatu behar da pizten interruptorea, asmatu behar da pizten interruptorea. Pixkat piztu zazu, izeba bihotza, neretzat premizkoa, da zure hitz hotza. Dena ikus dezaket, hauxe da hau poza, ezezko laranjata, elefante rosa, ezezko laranjata, elefante rosa. Egin kolore bitxota tonu zerrenda,
bihur zaitez fabula ipuña leyenda. Emaidazu eskua hilo batxo benga, iluna berotuta argi bihurtzen da. Iluna berotuta argi bihurtzen da. Hemen ari garagu, gustora xelebre, ipuin batzuk kontatu, gaur mesedez trebe, nastuz animalita bufoita errege, gaur presarik ez daukat lo hartzeko ere, gaur presarik ez daukat lo hartzeko ere. Orain dena da zelai eta jolas parke, zuepelak ez baitu bihurtu beharke, bihurtu zaitez gure historien parte, loa eta ametsak nasten diren arte, loa eta ametsak nasten diren arte. Esna egongo naizela, jartzen dut lepoa, zure ipuin on bat, da nere zepoa. Zure izketaldia, guztiz balekoa, sabelekoa nahi dut, ez sakelekoa, sabelekoa nahi dut, ez sakelekoa. Ederra jarraitzea iratik emandako elkarrizketa hori bertzotan, entzutea horren jarraipena, eta ahotsa piztuta, hitzen koloreak, ez dakit, uste dut hitzen poetika edo pentsamenduaren poetika berreskuratzen dela modu oso ederrean, agian egun hitzak gehiago daude lotua datuekin, datuak dira, eta pentsamendua murritzen dugu kalkulora, Bizkate helduz aipatutako kapitalismo digitalari edo bizimodu digitalari, digituak ere badira zenbatzeko, hor hitz horren atzean dago batak eta zeroak, eta orduan gure hitzeak dira informazio, eta informazio horrekin egiten da negozio bat, badakigu datuen meataritza dagoela, datuen estraktibismoa, gure aisialdian ere, segun eta zenba denbora ematen dugun konektatuta horrek puzten dituela enpresa batzuk, eta orduan gure hitzak ez dira kolore horiek, ez dira argitzua, baizik eta zifrak, Orduan pentsamendua zifrak edo zenbakiak izan beharrean, uste dut, bertso hauetan sentitzen zela pentsamenduaren eta hitzen bestelako bide bat, Poesiarako eta sormenarako beste bide bat. Datuen eta kalkularen inguruan, hori da Byung-Chul Han pentsalari korearrak egiten duen kritika, esaten du gaur egun pentsamendua murrizten gaudela kalkulo hutsera. Eta orduan hori beste zerbait dela, Eta gainera, horren atzean dagoena dela, gu geu bilatzen dugunean zeo zer, gure sakelekoetan, aurrik usten dela zer behar duen izan ikusi behar dugun urrengoa. Orduan horretan aipatzen da egungo bizitzaren gida algoritmikoa, Nik begiratzen ditute korrika egiteko zapatilak, eta orduan hortik aurrera sartzen zaizkit propaganda, bideoak, horren inguruan edo dena dela. Orduan bada hor pentsatzea baino gehiago dagoena da merkatuak aurreratu nahi duela, gure desirak pizkat aurreikusi, egin horrelako profil bat, eta algoritmoek proposatzen digute. Orduan, agian pentsamendua lotzen baldin bada kalkulora, eta kalkulo individual eta kontsumitzaile moduan egiten den kalkuloa, logika horretatik uste dut
ateratzen duela honek. Eta agian ez da bakardadean egiten den gauza bat, baizik eta, elkarrekin hitzen erresonantzia eta hitzen poetika hori ahaztu gabe bizirik mantenduz, ez? The first time I tasted somebody else's spit, I had a coughing fit. I mistakenly called them my own name. I was let down, it wasn't the same. I'm doing fine, trying to run my own track, gaining my self-worth in record time. But I can't help but think of your other end of bed that was mine. Am I secure, resisting or just to punch you in the teeth? Call you a bitch and leave. Why did I come here to sit and watch you stare at your feet? What was the plan? Absorb your guilt and shake hands. I feel no need to let me kiss your lips, so I know how it feels. Before my coffee, leave before the sun goes down. Walk for hours in the dark, feeling out. Don't hold your breath. Forget you ever saw me at my best. You don't deserve what you don't respect. Don't deserve what you say you love and then neglect. No, you're torn. It's too dangerous to fall, so you take back what you said. Can't lose what you never had. I feel no need to forget. But let me kiss your lips. I know how it feels. Before my coffee, I'll leave before the sun goes down. Work for hours in the dark, feeling all down. You got a 9 to 5, so I'll take the night shift. And I'll never see you again if I can help it. In 5 years I hope the song feel like ours, dedicated to no lover. You got a 9 to 5, so I'll take the night shift. And I'll never see you again if I can help it. In 5 years I hope the song feel like covers, dedicated to no lover. You got a 9 to 5, so I'll take the night shift. And I'll never see you again if I can help it.
in 5 years I hope this songs feel like others, dedicated to new lovers. Mi esker. Badaude ez da, denoi gertatuko zaigu, egunerokotasunean esaldi bat edo zerbait ikusi, zerbait entzun, eta gelditu egiten zaigu. Ez da, adibidez nik gaur, ez eman sakelekoa, eman sabelekoa, Andoni Egainak bota duena, gelditu egin zait. Eta hau bezala, gelditu zitzaidan bere egunean aspaldi duela urteak, ez dakit nola internet bidez, baina ez dakit nola iritzi nintzen horra ere, 2013 urtean Alaia Martinek Argentinari jarritako bertso batzutatik esan zituenak edo kantatu zituenak aspaldidanik gogoratzen ditut eta esan nuen nahi gaurko gaira ere apurtxo bat badatoz. Orduan, oraintxe bi aipu bakarrik dira, esango ditut eta horri Alaiak igual jakingo du zergaitik, ze testu ingurutan esan zituen, baina jarriko dugu apur bat zailxeago edo. Horri kantatu beharko dio Andonik. Andonik bere egingo ditu, bere erara, eta ea zer kantatzen dion horri. Bale. Bertsoak bota aurretik, 2013 urtean Alaiak zera esan zuen. Duda horren baitan idatzi nun. Aklaratzen naizen bitartean kantatzen jarraituko dut. Hau da, agian beti dana ere argi estelauk. Andoni iristen diogu interpretatzeko. Eta hori izan zuen bertsoak bota baino lehen. Eta bertsoen zatitxo batek horrela dio. Hori apur bat azalpena. Eta orain bertsoen zatitxo bat bakarri da. Baina ez du denborak esango. El tiempo está después. Ene Alaia Argentinara, mudaturikan aintzinean, hemen sarkorra izan zerana, moldatuko zinen finean, denborai eman naia denbora, Argentinaren dotrinean, ez dakit ziur itzul ninteken, botea txakra iskinean, alako baten itzuli zinen, ta eskerrak itzuli zinen. Zure bersoek berez bazuten, magina bat borondate, nere goera aipatzea orain, ere ez genuke kalte, plazarik plaza badara matzat, 43 urte, magina batek esan adit bai, benga erretira zaite, baina bersotan segiko dut nik, aklaratzen naizen arte.
Eta orain, bueno, ez dugu denbora horren atzera egingo, 2023 urtean, Berriako zutabe batetan, Andonik idatzitako bi aipamen ere. Lehenengoa da, burbuian beratu egiten dira burmuinak. Burbuian beratu egiten dira burmuinak. Eta zutabe berdinean, apur bat beraseago, ideien talkak fama txarra du gurean. Ideien talkak fama txarra du gurean. Andonik arkatz fina du, sekula ez denak amusten. Dena du ingenioa, gutxi du aurre ikuspen. Burbuia aipatu zuen, biribil gixan gorpuzten. Ziztadatxo txiki batek, eztandan duena hausten. Garuna bera dezake, ez du garra erakusten, naizta burbuiek xaboien mila kolore dituzten. Barrutik kanpora ez da behar bezala ikusten. Barrutik kanpora ez da behar bezala ikusten. Ai gure Euskal Herri hau, hain utopia askeko, lehen zauri bat orbaintzen zen, beste bat sortu asteko, ustez guztia genuen borrokan irabazteko. Baina ze gerra hotzaura zaildena iragazteko. Talkari beldurra zaio, garelako desgazteko, baina talka egin behar da, talka hausteko, puska asko behar dira, berriz utxetik hasteko. Puska asko behar dira, berriz utxetik hasteko. Mila esker, eta orain, egingo diogu tira, Iñigok idatzitako pantaien garaipena liburuan, kapitulo batzuen izenburuak edo kapitulu batzuen izenburuak aipatuko ditut, berak apur bat pantaiei edo begiradari egiten dio erreferentzia horrekin, pentsamendura ere edo pentsamoldera ekarri daitezke, eta nik gaurkoan horra ekarri nahi ditut. Esango ditut, eta gero zuen artean solasaldia. Izan alda, hirurak bertsotan zail ikusten dut, Iñigo animatzen bada, baina hirurak bertsotan zail ikusten dut, orduan, hirurak solasean edo hibridotasun bat solas eta bertsoen artekoa, zuek erabaki. Bale. Kapituloak haue dira. Izpiluaren aurrean, aurrera begira, atzera begira, barrura begira, behetik gora, goitik bera. Eta nik hoiei bi gehitzen dizkiot Iñigoren baimenarekin. Bata borobilean, apur bat erreferentzia egiten hilean behin biran kafe filosofikoak borobilean egiten dira, eta pentsamoldea ere horrela sortu daiteke borobilean. Eta, pentsamendua orain arteagian zerbait intimoarekin lotu da,
baina kolektiboan egin daitekeen zerbait ere izan daiteke, eta horren adierazle Gipuzkoako, uste dute nagoela erratuta, Gipuzkoako bertsolari txapelketa orain ospatzen ari den honetan, ganbarako lana binaka egiten da. Hau da, orain arte pentsatze lan hori banaka egiten zen, orain binaka jartzen dituzte ganbarako lanean. Orduan hori, errepikatuko ditut kapitulak, baina ispiluaren aurrean, aurrera begira, atxera begira, barrura begira, behetik gora, goitik bera, borobilean, kolektiboan edo binaka, pentsamoldeak, ikusmoldeak, ibilkerak, zein modutan sortzen dugu mundua, eta mundu hori ulertzeko diskurtsoa edo. Zuen hitza. Bueno, ez dakit oso ondo ze ari hartu eta agian ez aklaratzeagatik hitz egiteko azartzen zait, ez? Bueno, batetik, liburuan egia da, orokorrean dagoela pantailismo orokorraren inguruko kritika bat, ez? Eta lehen aipatu ditugu zifrak, zenbakiak, pentsamendua kalkulo moduan hartzen bagenuen, eta oraingoan dagona da batez ere irudiz gainezka egotea, eta ze punturaino, bai irudietan edo zifretan, hitza, pixka pobretua ez ote den geratzen egungo munduan, ez? Egungo munduan prestigio gehien ez otea euskaten irudi eta zenbakiek. Orduan, bueno, hildo horretan, askotan, pentsamendua bera irudikatzen dugu irudi gisa, burmuinaren irudi gisa. Lehen ere bertsoan hori agertu zaigu, ez? Pentsamendua murriztu alda metafora hori erabiltzen dugu, ez? Burmuinaren irudira, horretan arrakasta daukate egun neuro aurrizkiak, ez? Dana da, neuro, eta egiten dira horrelako ikerketak, ez? Neuroerligioa, neuroekonomia, hau da, norbait dagoenean otoitz egiten, burmuinaren ze zati mugitzen da, edo ze neurotransmisore, edo norbait dagoenean burtzan bere negozioetan halako ikerketak egiten dira, ez? Burmuinari murriztua erabat, pentsatzea eta erabakiak hartzea. Uste dut horrek erabat ikuspegi individualizatua daukala pentsamenduarena, eta ez dakegu hain ondo nun dagoen pentsamenduaren tokia. Egon dira beste metafora batzuk. Jul, Mallorcako pentsalaria, 17. mendekoak, bihotzean kokatzen zuen pentsamendua. Eduardo Galeanok ere hitz egiten du bihotz pentsalaria garela. Jacques Lacanek esaten zuen oinekin pentsatzen zuela. Lurra zapaltzerakoan zerbaiten kontra egiten zutelako, ez? Eztabaidaren ideia hori agian, ez? Pentsamenduak ez delako guztiz harrapatu nahi duen hori, eta beti eztabaida hitza euskeraz ederra da, ez? Ez eta bai da, eta dantza horretan ari gara, eta hori ere bada pentsatzea, ez? Hutsuneak zabaltzea eraikitako eskema horietan, ez? Alaiak hasierako bertsoan esan duen moduan, ez? Eraikitako eskemak apurtzea, eta agian hutsuneekin lotura dauka pentsamendua bera. Zein da bere tokia? Umei galdetuta, berezia da, bitzia da, haiek askotan esaten dutela, pentsatzen dutela zerekin? Ahoarekin, ez dute jartzen burmuina, edo belarriekin agian. Orduan, zabaltzen dugu pixkat, pentsamenduaren kokagunea, eta agian ahoarekin eta hitzekin pentsatzen baldin badugu, hor dago ere paradoja bat, ze gure hitzak gurea dira, baina aldi berean ez dira intimoak. Norbaitek erakutsi zizkigun, jaio berria ginenean ez genekien, danok izan gara atzerritarrak, eta bestearen hitza jaso genituen, eta gero hoiekin pentsatzen dugu, hoiek erabiltzen ditugu. Orduan, intimidadean topatzen dugu ebai komunidadea, hizkuntzan bertan, eta beraz, pentsamendua ez da ere toki guztiz intimoa, eta, hor, zakit, korapilo horretan, ni neun ahaztu naiz, baina uste dut hori, ez? Ez dela hain erreza planteatzea pentsamenduaren definizio zurrun eta itxi bat, eta gaur egun dauden planteamendu batzuek agian ez diotela usten elkarrekin arnazgune eta pentsatzeko gune horiek bizirik mantentzeko aukerari. Pentsamendua dena den jakiminarekin ere eta hutsune horrekin lotu daiteke eta galderekin.
Kantan ere, Helen eta Beñaten kantan, hasieran zegoen, galdera, lehenengo kantan galdera bat harrapatu dut, nik zer dakit. Eta orduan, hor ere badago niretzat oihartzun sokratikoa, Sokratesen bakarri zekiela ezer, eta puntu batean hori, hutsune hori, galdera hori, biziri mantentzea, jakimin hori, bizitza bera erotizatu dezake. Elkarrekin eginda, zalantza dauzkagu, baina zalantza horiek partekatu alditugu. Ez gara guztiz aklaratzen eta horregatik kantatzen jarraitzen dugu eta hitz egiten jarraitzen dugu. Mugimendu horretan ikuste, ez gara guztiz ulertzen, baina elkar ulertzeko gogoa daukagu. Bai gure burua, bai besteak. Eta horrek sortzen du desira eta gogoa. Baina, hala ere, zalantzak edo galderak edo jartzea hori nolabait erdigunean planteatzen du hauskortasun puntu bat. Onartu behar dugu gauza askotan ez dakigula, eta askotan hori ere kostatzen zaigu. Nik uste gaur egun pentsamenduaren beste aurkari bat izan daitekela gure buruan sinistu behar dugula, une oro, coachen edo mugimendu honen ideia nun, ez pentsatu gehiagik eta sinistu zugan. Autoestimu handia euki, eta orduan esaten duan hori ondo dago eta aurrera egiten dut eta itxu-itxuan individualki. Eta agian autoestimu hori pizka zulatu, sinestearen hori, apur bat ondo dago, baina ze zentzutan ere autozalantza landu beharko genukeen. Kritika eta autokritika. Hala ere, Joseba Sarrenandiaren hitzen ondo esan hiztegian, eta lehen kotxean ari sinela Andoni gidatzen eta pentsatzen, eta hori etorri zait burura, bera hitzen ondo esan hiztegi berezi horretan, autokritika esaten du dela egun auto edo kotxe batetik bestera bata besteari egindako iraina, horretan bilakatuko dugula autokritika, eta hoxe. Nik kapituloak irakurri nituenean, pentsatu nuen hori, nola pentsamolde bat eraiki daitekeen izpiluari begira, da norbere buruari begira, baina beste batzutan kanpora begiratzeak ere, ez horren beste norbera aztertu baizik eta kanpora begiratzeak askotan laguntzen duela diskurtso bat eratzen, ikusmolde bat zabaltzen, eta norbera ere gehiago ezagutzen eta norbere buruaz konstienteago izaten. Alaine Agirrek uste dut esaten zuela, nitaz hitz egitea, zutaz hitz egitea ere bada, edo zutaz hitz egitea, nitaz hitz egitea ere bada. Eta hori, goitik bera eta betik gora ere, zuk esan duzula autoestimua, batzutan igual balio du, ego horrek eta, ostras, norbere buruarekin ziur sentitzea eta gai naiz eta zehona naizen horrek balio dezake, eta bestea ere ikustea norbera txiki, zalantzati horrek ere eman dezake aurrera egiteko bidea edo pentsamolde ikuskera bat sortzeko bidea. Eta azkenik kolektiboan egitearen arira, pentsatzea kolektiboa dela ere, ni irakaslea naiz eta autokritikatxo bat, 6 urteko lehenengo mailan zegoen umetxo bati, ez dakit, jo egin zuen beste bat edo, da esan nion, pentsat, esaten zergaitik egin duzu, ez ekien. Eta ordu erdi, klasea bukatu arte, ordu erdi daukazu, baina enuen bastar batera erroan edo, leku berdina, baina ordu erdi daukazu pentsatzeko, klasea bukatzen denean, galdetu egingo dizu, zergaitik jo duzun. Da hortik 5 minutura edo umean egarrez, da ni, irati, igualko gorregia izan zara edo, baina ez diozu, jukatu ez diozu. Da joan nintzen umearen gana eta, zer gertatzen zaizu? Da, esatzen, eske no sé por qué le pegau. Orduan, berak zuk esan duzunagian, pentsamenduak buruaz gain, belarriak eta ahoa ere behar duela, elkarrizketa batetik agian, alko luke ume horrek, 6 urteko ume horrek, pentsatu zergaitia, baina eske bestela, hor bera bakarrik, bere pentsamenduan, umeak esekien zergaitik jo zuen. Horixe, listo.
Galdetuta erantzun egingo aldugu. Egin liteke baina enago seguru. Galdetuta erantzun sokratiko gizan. Horri biliko gara erantzunen eizan. Alaia zuretzako zer da zoriona. Inguruan pertsona eta jende ona. Eta zuretzako zer dugu zoritxarra. Egunero lanera hurbildu beharra. Zorion zu altzara gutxi gora bera. Egunaren baitan da nire arabera. Ze pronostiko duzu bihar goizerako. 8,5 edo izango da asko. Hori da gizartea kuantifikatzea. Zenbatu ezik denok daukagu trantzea. Txapelketa bat bada oraintxe jokoan. Zuk esan gabe ere baneukan gogoan. Eta orain binaka eiten da ganbara. Lankidetzara joan oigara bertara. Bikoa izaten da buruz burukoa. Justu atalori dut oso gustukoa. Iritsiko altzeran seguru altzaude. Ea ez naizen gero neretzako fraude. Ta iristen bazera ze asmo dauzkazu. Ni txapelaren bila ari naiz jotazu. Bueno, iritsiko da ta egon zaite zai. Ez irabazita ere egongo naiz lasai. Baina barruan beti geratzen da zerbait. Eta irabaztea asko gustatzen zait. Ba galdetuta erantzun hasi gara eta. Orain egin beharko dugu aldaketa. Mugituko algera hemendik bankura. Eta hauek jarraituko balute gustura. Kantuak zuak eta zu ainairoz hankazgari behiak iokundean bezala iztura marrazten duzu zure dantzaldiarekin. Pausatuekin eta zu ainairo hainkazgari kakalardoa destilatzen dituzu hitz gozoak dirdiratuak.
eta ja bukatzear mikroa irekiko dugu, bai, publikora, nahi duzuena gaiaren inguruan, edo gaiaren inguruan horren beste ez doana, nahi duzuena esateko animatu, ikusi duzue, nik ere nire aportazioa egin dut, ez da filosofo, ez da bertsolari, ez da norbera ja nahiko da, zerbait esateko, beraz animatu, eta gero bertsolarien agurrak ostean, Iniok ere zerbait esan nahiko balu libre, eta nire partetik eskerrak eman, Aneri eta Aioneri ere proiektu edo ekimen txikitxo honetan sinestearren, eta Boskote honi ere bai. Pasadan egunean berrian eta horra argitaratu ziren hori zoriontasun maila gazte eta umeengan eta ez dakit. Zoze irakurri duzu, eta bueno, oso tristeak dira gure gazteak, gure umeak, ez direla zoriontzu sentitzen. Ez dakit zer pentsetan duzuen hortaz, dinot, zoriontasuna bezan duzu eta orduen tristea da pentsetea gure umeak edo ez dakit zer den zoriontasuna aspertu egin beharko liateke behar bada gehiago. Ez dakit, zehozer pastan da horra ez? Bueno, zoriontasunaren inguruan eta hori, ez dakit, baina nik gazteekin egite du lan eta arrazoia dauka, berak, gero eta tristeago bizi dira eta batzutan bakarrik behar dutena da besarka da bat, besterik gabe, Eta igual nagusiak garenak gure artean ere ez gara gai besarka da hori gure artean emateko, eta umei ere askotan hori bakarrik, horrekin bakarrik oso zoriontzu egin ditzakegu. Eta nik uste dut guzti horren atzean dagoela bizitza harin honek eta kapitalismoak eta dena eragituen empatia faltak, eta bakarrik besteari entzuten zelan dagoen horrekin nahikoa da. Bakarrik entzun besteak daukana, baina ez entzun bakarrik eta entzun ondoren ere lagundu. Eta nik uste dut hori ez dugula gaur egun egiten. Eta sare sozial horietan, hainbeste habitatzen dituzten sare sozial horietan ere, zoriontasun hori existitzen da, performatzen da, antzesten da, baina agian ez da benetakoa. Orduan, ispilu horri begira aipatzen zenuten ispilu horri begira, ertzetara, baina ez iskinetara baizik. Ondokoari begira gauden horretan, zoriontasun erabatekoa ikusten dugunean, ez da filtroz betetakoa izan, eta benetakoa ez izan, antzerki hori, norberaren zalantza edo ustasun hori areagotu egiten da, eta uste dut hor, ispilu deforme hori, ona bakarrik eta erakutsi behar hori, eta batzutan on hori asmatu behar horrek ere asko despistatzen dituela bai gaztea, bai hain gazteak ez garenak, eta pixka bat sortzen dela antzerki bat zeinetan, inorrez den bere papera jokatzen ari eta inorrez den bere gorputz hortan eta paper hortan eroso sentitzen. A ber, ze jente polita zareten. Barrutik, gure dut esan. Hauskortasuna aipatu duzue, eta benetan ze polita, ze hitz, ze batzutan hauskortasun horretan daukagu gure indarra, eta ez gara horretaz jabetzen, Besteagaz, harremanetan jartzen garenean, hauskortasuna erakusten badugu, komunikazioa beste modu batera egin daiteke. Eta asko gustatu jat, zeu entzutea, gaztetasunetik, noski, niretzat umetxue, Eta eskerrik asko, beste barik. Hauskortasunaz zeo zer? Hauskortasunaz ez dakit, baina lehentxeago zorionaz aritu gara, eta hor bada ipuin bat, kontatzen duena persona bat, etzela zoriontzu, eta esan zioten halako hiritan, halako kaletan zorion doktoreak bazeukala konsulta bat. Eta joan zen zorion doktorearen konsultara persona hori. Itxaron gelan zegoen 5 minutu, 10, ordu erdi bat, ordu bete, azkenean atea jo zuen eta zorion doktorea ez zegoen bere gelan eta haserretuta alde egin zuen. Konturatu gabe, zoriona gehienetan zorionaren itxaron gelan dagola. Batxillerren ematen ditu klase, gazteekin, eta agertu den gaia, kezka bada.
eguneroko tasunean. Egia da, agian nera bezaroak berez daukala lotura bat hauskortasunarekin, dolu bat ere bada, gorputz aldaketa, familiatik irten behar, ja ez gara ume eta ez gara heldu, osea, berez badago hor zeo zer, ez, garai horretan galdetu ez gero, eta inkesta horietan, orain atera diren ikerketa horietan, galdetu ez gero, momentuaren arabera asko aldatu daiteke, mugimendu emozional handia dago momentu hortan, ez? Hori izango nuke dela zerbait transhistorikoa, ez? Garai guztietan gertatzen dena, baina egia da, bereziki gure garaian, ez? Gure garaiko nerabengan pentsatuta, araiak aipatutako, konparaketa etengabea, sareetan, esaten dute, oraingoan lehengo belaunaldi batzuekin alderatuta, ordu eta piko gutxiago egiten dutela lo, une oro ikusten, nun dagoen bestea, eta beti pentsatuz galtzen ari direla. Hau da, beste lagune daude egoera hobeago batean ni baino, ez? Ni balimanago ondartzan eta laguna mendian, nire plana da txarragoa. Eta orduan, ebaluazio, konparaketa etengabe hori nahiko, infernu bada hientzat, ez? Eta orduan, hori izan daiteke ere, zoritzarreko edo esain posik, ez, egotearen seinale, ze punturaino. Ni bai uste dut, dagoela kontraesan handi bat, batetik exigitzen diegula akademikoki izan behar direla bikainak, individualki, titulazio guztiak atera, espediente bat euki borobila, baina beste alde batetik, talde mailan dana da, ez dakit, katastrofea, ez? Distopikoa. Osea, mundu mailan ez daukagu etorkizunik, eta zuzeu, pertsonalki, inberduzuna da, alik eta espedienterik hoberen euki. Orduan, ze garaipen mota da hori, ez? Uste dut hor, haiek ere pixka deskolokatuta daudela, ez direlako uztartzen bi plan horiek. Eta gero bai askotan aipatzen diate tristura digitala, eta da, momentu batean utxune agertzen denean, euren egunerokotasunean zelan sartu, eta aipatu dugun scroll hori edo bideo bat bestean atzetik ikusten egon, eta amaieran gelditu txarto. Denbora eman, baina sentitu pizkat gorputzean egon ezin bat, eta tristura mota bat, ez? Ez dela bete ondo utxune hori, ez? Berezkoa zaigun utxunea bizitzan esango nuke, baina hori ere hor dagoela. Eta gero amaitzeko beste hipotesi bat, beste ari bat, bada gaur egun dagoela autodiagnostikoen joera, ez? Orduan norbera doa topatzera ustez daukan diagnostiko hori, gaixotasun mentalaren inguruan, eta topatu egiten du. Adimen artifizialaren bidez, bada makina batek diagnostikatzen zaitu, segun zure kontuan zenbat aldiz jarri dizun ez dakize hitz, ez? Ezin du gehiago, eta idatzi diozu lagun bati, baina hori 5 aldiz, horrek ja diagnostiko batera baten zaitu. Orduan lehen aipatu dugu zer den elkarri entzutea, eta uste dut diagnostikatzea ez dela elkarri entzutea, dela kontrakoa, dela isilaraztea, eta baita ere, agian, diagnostiko guzti horiek pizkate serenidadez hartu behar ditugula, ze askotan, ez duitu inork egiten, bada berez, ez, haiek mezu horiek esan bezala datu bihurtu eta bueltatzen dira diagnostiko gisa. Orduan, pizkat, oain duela gutxi agertuen ikerketa horri beste buelta batzuk ematen, ez? Baina, nik uste haiek besarkatzea eta elkarri entzutea, haiei entzutea eskertzen dutela. Ze askotan, esaten dute bai, presentzia badago, baina ez dago nirekin. Heldu hori, dago bebai interneten edo beste zerbaitetan, eta egon badago, baina beste nun baiten. Orduan, ze ondorio dauzkan, norbait entzuna sentitzea, eta kontrakoa, eta ze amorru ematen duen, ez gaituztenean entzuten. Hori oso esperientzia egunerokoa da, eta haiei ere gertatzen zai, ez? Orduan, hortik igual jo beharko genuke. Entzuteari buruz, uste dut Nerea Ibarzabalek amaierako, ez dakit, zein urtetan ez, baina amaierako agur baten esaten du, ez da, presaka gabiltzan gizarte honetan entzutea eginkizun iraultzaile bat dela, eta horri lotera, ez dakit, beste non irakurri nuen, baina dira bi pertsonen arteko elkarrizketa eta batek,
pero escúchame, eta besteak, pero ya te estoy escuchando, eta, sí, pero escúchame con los ojos, hori ere gelditu zitzaidan. Eta gero nire esperientzia, nire irakasle naiz, esperientziari dagokionean, zelan, umen erabe, gertatzen zait, ni orain IP irakasle, euskera irakasten dut, LH batetik 6ra, eta orokorrean galdetzen dut, zelan zaudete, bai, hizkuntza lantzeko emozioak, eta lehengo mailan 6 urtekoak denek, hori ere apur bat, zalantzagarri edo, super ondo, eta besteak orduan bigarrenak super mega ondo, orokorrean. Eta 6. mailakoek, hau kartxela bada, nekatuta, txarto, horrelako erantzun asko. Eta esperientzia berdin eukidut gorputzera eraman da hori, ez dakit trantze horretan, ez dakit super bien hori ere denak egia den edo esan behar hori den, baina ez dakit prozesu horretan zer gertatzen den tartean, ez da? Eta gorputzera eraman da gauza, nik gorputz heziketako gradua mailerako proiektu egin nuenean, egin nuen proiektu bat edo eta inkestatxo bat bete eta 5. mailako batez ere neskak. Baina 5. mailako galdetzen zenienean, ea euren gorputzarekin gustora zeuden, orokorrean ezetxa, konplexu asko. Loditasuna, edo zer, betaurrekoak, aparatoa, mutileek ez horren beste edo ez zuten adierazten. Mutilengan izan zen nahiko adierazkorra, ea musuak besarkadak ematen zizkieten elkarri eta gehiengoak ezetz. Eta baiezkoetan, bai, baina brometan. Baina, gorputzari dagokionean hori, neskek bentsat konplexu asko 6. mailan da. Ipuin kontalaritzan aritu naiz aurre hezkuntzan, eta 5 urteko edo esaten diezu, ea euren gorputzarekin gustora dauden, ea ze atalekin ez dauden, eta orokorrean gustora daudela ez dute, edo behintzat ez dute adierazten. Eta ni dinot, enei soziologo, enei psikologo, baina ostras, zer tarte horretan, urte horietan zer egiten gabiltza gaizki. Eta orain agurrekin izten zaituztet, mila esker benetan denoi. Agur guztioi sinetsi dugu, denbora dela urrea, denbora galtzen ari bagara, haze barne aserrea, gaur ezertxo ere egin ez badut, sentituko naiz errea, ez dago zertan alkoi izanik, izan leike txolarrea, pozaren bide izan dadila, pausaren gorazarrea. Zerua dago urdin aurpegiz, eta karpa bat bete da begiz, borobilean pentsatu dugu, lauki batean eseriz, lauki batean eseriz. Ze aurkezle eta ze pentsalari, musiko hauekin segiz, naiz bizi duda gehiagiz, dudarik gabe zoriontsuak, izan gara ordu terdiz, izan gara ordu terdiz. Bueno, ni pentsamendu kritikoa goraipatzen duen autore batekin amaitu nahi dut. Hannah Arendtek idazten du horren inguruan, bera Eichmann buruzagi naziaren epaitegira doa, bertan pentsatzen du monstro batekin topatuko dela, eta topatzen du bere deskripzioan, gizon normal bat, arauak betetzen baino ez zituen egiten, ez? Eta orduan idazten du gaizkiaren utxalkeriaz edo banalia del mal edo deituriko. Orduan, bada modu bat nun pentsamendu kritikoa esna mantentzea,
bere testuan, eta uste dute, zerpentza ematen duela hori, ez? Berreskuratzen ari garen ez, pentsamenduen historian, egin genuen aurrekoan jardunaldi bat, emakume, filosofian historiatik kanporatutako emakumeen inguruan, Hannah Arendten itzulpena egin berri, eta bere ekarpenak hor daude, eta hori aipatu nahi nuen, eta baita ere eskerrak eman Ane, Jon, Irati bebai aurkezpen lanean, eta etorri zareten guztioi. Atsegina izan da.